Luismi eta Miki. Ondo urrundu du Albizuak. Eta Erne aukera beste aldean, errematea eta barrura. Atletiken gola lehen zatiko 14. minutuan. Baloi luzean nola harrapatu duen Jurrebasok. Ederki gurutzatu du Urtziren aurrean. Utxe eta bat aurreratu da Kuko Zigandaren taldea. Utza hundia, nik usten dut bikotearena, atzeko bikote eta atezainarena. Ikusi behar da baloia nundi datorren, luze dator, eta nun harrapatzen den. Begira, hor abantaia atzelariek izan beharko lukete. Atzelariek gaizki, zergatik biak oso urruti edo alkarren ondotik, normala da, beraiek gertuago egotea, batez ere baloia ez dagoelako Alaveseko joko. Eta Manu García. Saia. Erdiratu gidu Manu García, kasi aukera eta gola. Alavesen gola, lehenengo errematea Alaveseko aurrelariak egin du, ez daki Guzman izan den edo. Gero bere aten sartu dute. Eta atezainak edo jokalari batek atera eta gero azkenean uste dut Albizuak berak sartu dula bere atean, begira erdirak eta oso Manuk. Nun ipini duen baloia, eta bai, Albizua izan da atezainak. Atezaina eta langa izan da, langan jo atezainak eta gero Albizuak urrundu nahian bere atean sartu du, bertan zen Borja Bigera, baina Atletik